Bueno, nik uste dut zalantzik gabe oso aurkikuntza importantea badela, arkeologikoki eta azken batez gure historian aurrera egiteko eta atzera egiten da beti aurrera, atzera begiratuta, ikusita eta errebisatuta eta ahaztu gabe nortzu garen eta nondik gatozen eta hori oinarrizko eta funtsezko urratsa da. Urrats horretan aurrera pausoa badela zalantzik gabe. Ez du argitara ematen edo frogatzen euskaraz hitz egiten zenik. Edo ez hori bakarrik, baizik eta euskaraz idazten zela. Nik uste dut hori garrantzitsuagoa dela oraindik eta alfabetizatuta zeudela gainera hemen gure inguruan Iruñerrian hemen oso gertutik, hemendik oso gertu bizi ziren emakume eta gizonezko horiek. Orduan nik uste dut aurkikuntza honek baduela bere biziko balioa horregatik eta beste gauza askorengatik egun hauetan bada suerte bat askin batez, ez? Entzun eta irakurri ahal izan ditugu aditu askoren iritziak, baita ere garrantzia eta pisuak kendu nahi dioten adituen iritziak eta horiek ere ez ditugu bistatik galdu behar. Izan ere, argudio horiek baliatuko baitituzte nahi baldin badugu eta horretan tematuta gaude eta jarraituko dugu saiatzen, Euskarak egun Nafarroan duen estatusa aldatu, justo orain irulegiko esku horri balioa kendu nahi dioten horiek emandako argudioak baliatuko dituzte eragozpenak eta justo estatus hori aldatzearen kontra agertuko direnak, ez? Horregatik importantea da, bereziki horiek irakurtzea eta horiek ezagutzea. Baina bestetik ere, argi dago horrek bakarrik ez digula lagunduko estatusa aldatzen. Indartsuago gara gaur, atzo ginena baino, argumentalki. Ze identitarioki indartsu gentozen eta indartsu daramagu urte asko. Eta euskaldunak hemen jaioak eta euskara bera hemen hazia dela, hemen diot Nafarroan eta Nafarroaren muina den Iruñerri honetan argi geneukan asko bagara. Eta hori orain esatea gain badaukagun nola frogatu. Ze azken batez hau da hainbestetan esaten dela la carga de la prueba, beti guregan egon da. Ez guk esaten genuena ukatzen zutenengan. Beraiek ez dute frogatu behar izan inoiz ezerrez. Diot, espainolek eta hain justo Nafarroa espainol hori defendatu izan duten eta defendatzen duten horiek guztiek. Horiek inoiz ere ez dute jarri behar izan frogarik mahai gainean. Eta gainontzekoei egokitu zaigu abertzaleoi eta euskaltzaleoi oroar egokitu izan zaigu orain arte frogan pisu hori jarri behar izatea mahai gainean bato. Hortze duzu, mahai gaineratutako esku hori. Bueno, parlamentuan buru den presidenteak agertu dio atzekimendua eta bere izena horretan eman du, hartu ditu euskaraldiko eragile eta sustatzaileak parlamentuan ere bai, eta gero zabaldu zitzaigun parlamentuko gainontzeko orori, ez bakarrik parlamentarioi baizik eta langile guztiei ere bai, eta parlamentua osatzen dugun pertsona guztiei, atzekimendua agertu ahal izatea argazki horretan parte hartuz ere bai. Eta horretan elkartu ginen, ahal izan genuenok eta nahi izan genuenok. Asko falta izan ziren, baina ez ginen hain gutxi. Bagaude eta bagara, eta ez bakarri parlamentarien artean, baita ere, etxean lanean, etxean parlamentuan, lanean dabiltzan hon artean ere bai, gaude euskaldun mordoa eta ez bakarrik euskaldunak, baizik eta euskaltzaleak. Ze hor baziren euskaldunak ez direnak, baina euskaltzaleak badirenak eta horiek bere biziko garrantzia eta pisua dute ere bai honetan aurrera egin ahal izateko. Eta horietako asko elkartu zitzaizkigun inguratu galdetzera ere bai, oraindik badan orkestakien esku hartu alduen edo ez, edo dagokion edo ez, edo ze formatan, eta horretan pedagogia egitea tokatzen zaigu den hori ere bai, eta beldurra galtzen laguntzea eta horiek bultzatzea, ez? Alternantzia hori ez legoke gaizki, Barkosen gobernu batetik gatoz, eta Barkosen gobernu batera joan behar dugula konbentzituta gaude. Ikusita ere gehiago nolakoa izan den politikoki legealdi hau, zertan gabiltzan eta zer arazo izan ditugun, argi dago. Ez dela nahikoa denok
diot aurrerakoien artean, indar aurrerakoien artean gauden guztiok bat egitea gobernu baten inguruan baizik, eta gobernu hori edo horretan hobesan da zeintzuk diren gehiengoa horrek ere badauka bere importantzia, bere garrantzia. Horregatik guk defendatzen dugu zeinen garrantzitsua den geroa bai indartsu bat egotea gobernuan izan ere, gero eta indartsuago bagara, gero eta irmokiago edo irmoki defendatu ahal izanen dugu gure ADN-ean edo gure programatan, sikiera, jasota dagoena, ez? Hori defendatu dugu hasieratik. Guk gobernu hau osatzerako garaian, uste dut eskuzabaltasuna erakutsi genuela, bereziki Barkos presidentak. Uste dut aitortu izana, PSOEk, Nafarroako Alderdi Sozialistak, bazeukala, geroa baik baino indar gehiago, 2 jarleku gehiago, 2, besterik ez. Eta horrek ematen ziola legitimidade nahikoa Txibiteri presidenta izateko, guk hori onartu genuen, eta hola onartu genion, eta horrela egin genuen. Baina agerikoa izan da, berak daukan indarra baino gehiago duenaren erakustaldia egin nahi izan duela, eta akaso guk horretan ez diogu behar bezain indartzu geldiarazi. Diotoren nire iritzi pertsonala da. Nik izan ditut liskarra handia gobernu honekin eta gobernu honetako sozialisten artean dauden hainbat personakin. Eta ez zait gustatzen egin duten politika zentzu horretan. Alde bakarrekotasunez gehiegitan jokatu dutela salatu izan dugu eta ez dutela ongi edo behar bezala ulertu zer den koalizio gobernu bat. Eta guretzako oso importantea da hori, ze Nafarroa anitza da, eta Nafar anitz horren gobernu anitz bat behar dugu osatu. Eta gobernu anitz batek denak bildu behar ditu bere baitan. Eta ez bakarri bildu, baizik eta hori ere bai kanpora begira islatu. Eta gobernu baten buru den presidentak aniztasun horren isla izan behar du. Eta zoritzarrez eta orain egun gutxi ikusi genuenez, ez da horrela. Askotan jokatu izan du eta jarraitzen du jokatzen Alderdi Sozialistan idazkari nagusia bezala eta ez Nafar guztion presidenta bezala. Orduan, naiz eta konforme gauden gobernuan oso orokorrean egiten ari diren gauzekin, diot badaela kutsu aurrerakoi bat eta politika sozialetan indarra jartzen jarraitzen dugula eta aurrekontu sozialak defendatzen jarraitzen dugula eta bar, horrekin uste dugu ez dela nahikoa. Eta Barkosek berak esan zuen aurrekoan, el sí por el sí horrek ez dauka zentzurik. Antzeko zerbait ez da, diot alternantzia horretan ere bai, izan genuen aziron, maia itzuli zen, eta aia posible ote den itzultzea aziron. Horretan guk ez daukagu zalantzarik. Gauden egoeran egonda, geroa bain gure apustua da alik eta indar gehienekin, ere babestea Iruñerako gobernu aurrerakoi bat. Ezkertiarra, abertzalea aldelik, eta horretan nik uste dut zalantzarik ez dagoela egin beharko ditugula batu gure indarrak eta batu horren alde, beti egin izan dugu. Egon ginen babesten aurreko legealdian Asironen gobernua, uste dut oso modu zintzoan eta azken txanpan gainera oso modu konprometituan eta arduratik eta hartuta ardura berezia horretan. Eta geroa bairen asmoa hori da. Orain arte izan dugun berbera, gure konpromisoa bere horretan darrai, konpromiso horrek hemen geroa bain, eta etxe honetan sinatutako jendartearen ganako konpromiso hori darrai, berdin. Horrek egiten digu, aurrera jarraitzen laguntzen digu egunez egun, eta oso markatuta daude zeintzuk diren gure lehentasunak, zeintzuk gure politika egiteko moduak, eta zeintzuk gure helburuak. Eta horretan, bat egiten dugu toki guztietan. Ez dago alderik. Geroa baik egiten duen politikan zer dakindik gobernuan edo Iruñean, Alderdi Sozialistarekin gertatzen da. Ez da gauza bera inondik ere gobernuan egiten duen politika edo eta Iruñeko udalean egiten duena, edo Eguesen, edo Burlatan, edo Barainainen. Eta salatu izan dugu, orain gutxi ere bai, nik salatzen nuen hori horremizikloan tribunan.
Eske, sinesgarritasuna galtzen du, eta indarra ere bai, Txibiteren deklarazio horrek, baldin eta bakarrik balio badu bere gobernurako eta bere jarlekurako. Ze, handik oso gertu, ikusi izan duguna da, agur asiron agur, alderdi sozialistak ze papera jokatu duen Iruña herriko hainbat udal importanteetan eskuinari atea irekitze aldera. Desde luego, guretzako inoiz ez da izan hori bidea, eta ez da izanen, eta ez dugu onartuko ez gurekiko, ez da ere beste inorekiko. Eta guk pairatu izan dugu horrelako jasarpena udal askoetan eta hainbat kasuetan. Ez bakarrik batzuengandik, beste batzuengandik ere bai, eta badakigu zer den hori jasatea. Eta iruditzen zaigu demokrazian kontra egiten duela talka, baino aurrez aurre. Eta ez ditugu ontzat emango horrelako jarrerak inoiz, eta inoren kontra. Hori esan da, lehen aipatzen nuen, ez dudala ulertzen nolatan hainbat indarrek defendatzen dituzten jarrera batzuk toki batzuetan eta beste batzuk beste batzuetan. Eta esaterako erdizen honekin, ari naizela ikusten batzuen jarrera besteena, diskurso batzu beste batzuenak, faltan bota dut esaterako Esteribarren, ze ez da bakarrik erdiz baztango proiektu bat. Are gehiago, Esteribarri dagokio bazka zonalde horretatik gehiena. Eta egun, Esteribarren alkatetzan dago EH Bildu. Egun naiz bilatzen eta entzuten, eta ez dut ikusi, entzun, irakurri, hango EH Bilduren jarrerarik, kontrakorik, alegia, inon, orduan ez dut ulertzen ahal, baztanen kriston zutea piztu, bere iritzia bestelakoa bada, ematen duen edozeinaren kontra jo, ta fuego, egin, eta haizu, Esteribarren, nik ez dut iritzirik entzun Esteribarre udalan EH Bildurena. Orduan, zein da kontua? Igual kontra dago, bino ez da gertu. Orduan, nahi genuke jakin eta ikusi ere bai, horko horiek zer dioten. Zebertan magna, bada eskualderako oso garrantzitsua. Eta ehundaka enplegu eman ditu eta ekarri ditu bertara urtetan. Eta dirudienez, nahiko aldekoak dira han eskualdean gehiengoak. Nik EH Bilduren baitan ez dakit. Bino eskualdean bai. Orduan, zer gertatzen da? Han bai eta beste aldean ez. Proiektua denontzako iguala da. Proiektu berbera da. Eta bakarrik batzuek daukate horren gaineko iritzia emateko eskumena. Eta besteek ez dakit ez dute iritzirik. Eta alderdi bezala edo koalizio bezala zein da jarrera. Aizu, gauzak kargi. Enpresa badago, proiektu batekin ibili dira bertan, bertatik bertara azaltzen nondik norakoak, eta egin dituzte eskaera batzuk, protokolo, lege, araudi eta bestelako guztiak ezarrita eman da baimen bat, zergatik egin behar zaio horri uko. Baztango batzuek ala nahi dutelako, bakarri beraien interesan kontra dijoalako, beraiek direlako interes hori defendatzeko legitimatuak dauden bakarrak, ez da ulertzen ahal. Guk argi daukagu, gero eta autogobernu handiago batekin, burujabetza handiago batekin eta burujabetzaren eskutik, helduko garela gure errealidadea beste modu egokiago, eraginkorrago, emankorrago batean kudeatzera. Orduan, iruditzen zaigu horretan aurrera egin behar dugula. Baina horretan, euskararekin gertatzen den bezala, berriz ere ikusi eta frogatu ahal izan dugu orain gutxi, Nafarroako parlamentuan ez dakagula nahiko indarrik eta ez ditugula behar diren boto guztiak. Eta zer gertatu da? Alderdi sozialistak duela urtebete egin zuela unzi ez no, horrelako bai, baino ez, baino ikusiko dugu eta ez dakiz zer eta erdi perfilez jarri zen, maigaineratu genuenean Lorafna 40 urte eta gero errebisatu behar dela. Eta foru hobekuntzari heldu behar zaiola beste behin ere. Eta horretan sakondu behar dugula.
eta eskumenak daudenak errebisatu, etorri ez direnak erreklamatu, eta berriak barneratu eta gure egin behar ditugula. Eta hori guztia aritu ginenean orain urtebete, esan bezala zoe jarri zen de perfil. Eta aurten, ja, lotzi gabe, aurpegia eman du, baina bere aurpegirik zakarrena. Eta autogobernua benetan ez duena defendatzeko asmorik erakutsi digu beste behin. Eta horrek amorrua ematen den niri. Ze gaude defendatzen, zeinen importantea den Nafarrontzako, Nafarroaren garapenentzako eta aurrera egin ahal izateko berme osoz eta eskubide guztiak errespetatuta ahalik eta eskumen gehien izatea, kontatzen digute zenbat lan egiten duten Madrilen defendatzea aldera hori bera eta esaterako trafikoarekin gertatzen ari dena ikusita, zenbat ari diren borrokatzenan guretzako eskumena lortze aldera baldintziko berenetan, eta bien bitartean uko egiten diote errebisatzeari 40 urte eta gero lorabena. Ez dauka zentzurik horrein. Eta ziurrenera horren kontura ere oso agerian gelditu dira alderdi sozialistaren konplejuak eta alderdi sozialistaren beldurrak. Eta hauteskunde kanpainaren gertutasuna ere bai. Baina beraiek esan da, Duela urte bete bai, orain hain gertu daudela hauteskundeak ez. Ze horrek, zipristinduko luke, baina zarrerako, debatea, eztabaida eta elitzateke ginen behar bezain eztabaida pausatu eta dotore bat, ez? Guri berdin zaigu ez bada oso dotorea. Izatearekin benetakoa, eraginkorra eta adituen eskutik nahikoa. Ponentzia hori beharrezkoa da. Nafarroak aurrera egin behar badu berme osoz. Bino ez dakit sikiera planteatu den kentzea. Diot, daramagu astebete hitz egiten honen inguruan eta nik oraindik ez dakat argi zein den eztabaida. Ze hau abiatu zen, entzun genuenean Yolanda Díaz hemen esaten, atzera botako duela, Uharteri eman zitzaion errekonozimendu bat. Adela, la medalla al mérito del trabajo Franco garaian, diktaduran garaian Frankok emandakoa. Eta hortik, beste debate bat abiatu da, kenduko den edo ez den kenduko, hemen Barzinak eman zuen urrezko domina. Bino ez dakit kentze aldera maigaineratu den proposamenik zikera. Orduan, nik eta Geroa Bairen izenean, esan izan dut, egun hauetan, Díaz ministrak egin badu hori izanen dela hala egoki irudito zaiolako eta errespetu osoz tratatu behar dugula hori. Zalantzik balego eta inork ez badu argi zer dela eta egin den eskatu dezala espedientea. Eta espedientea ikusita oraindik ere uste badu ez dagola nahiko motiborik kentzeko domina hori, ez dakit elegiterik egin daiteken. Ze, entzun dugu, haremos alegaziones, baina ez dakit elegiteak egiteko eperik ere badagoen. Nik uste dut hori badela ministraren eskumen bat, eta badela behin betiko erabaki bat. Ez behin behinekoa eta orain irekitzen dugu epe bat alegazioak egiteko. Nik uste dut, igual ez dugu ongi ulertu. Baina hori batetik. Hori nahasi egin nahi izan da, Nafarroan eman zen domina horrekin. Eta hemen ubnak egindako nomenklatorrarekin. Nik bere momentuan gogoratzen dut nola ekarri ziguten ere horren berri. Komunikabideetatik entzuna eta beste toki askotatik gurera, eztabaidara pasa den legealdian. Eta guk defendatu izan dugu, han bazen komisio bat lehenengoz historian, ze orain ari gara Madrilen onartu dela lege hori, baina Nafarroak pasaden legealdian aurrera pausoa eman zuela, horretaz ezer gutxi hitz egiten dute. Eta ez zai interesatzen hori nabarmentzea. Baina horri esker, eta behingoz memoria behar bezala trastatzen hasi zenetik aldaketaren gobernuaren eskutik, horri esker daukagu egun daukaguna, eta daukagun legea eta ditugun abantaiak. Eta daukagun nomenklatorra ere bai. Eta uste du ja hasi dela argitzen, baina nomenklatorra hori egin zuten ikertzaileen eskutik 11 izen jarri ziren mahai gainean. Asko eta asko eta asko.
Eta horietatik batzuk igorri ziren batzordera eta batzordeak batzuk tratatu zituen provisionalki zerrenda bat osatuz. Defendatu izan dugu, biktimen artean zoritzarrez zerrendak zabalik daude. Eta egunetik egunera gero eta gehiago. Frankismoaren gero eta biktima gehiago dago. Eta zerrenda horiek behin-behinekoak dira zoritzarrez. Biktimarioen inguruan berdin. Eta ez dago ezer itxita. Eta bizirik dauden zerrendak dira, baita simboloenak ere bai. Eta gertzen ari dira. Aurrekoan, Navarra-Sumako batek jakin arazi zidan, aizu, zuen udal batean bada oraindik ere ikur bat, eskerrik asko abizua emateagatik. Berandu baino lehen, alkateari eskatuko diogu, eta egin diogu, eskaera eta bilatu dezala non dagoen ikurra eta kendu dezala, legeak agintzen duen bezala. Hori da egin behar dena, eta zintzotasunez tratatu. Bien bitartean, zer ikusten dugu? Nafarroako gobernuko bozeramaila entzuten nuen aurrekoan, esaten domina eman zela urrezkoa beste motibo batzuengatik eta oso ongi emana zegoenaren iritzia nonbait ematen. Bira, geroa bai bezala, ari gara egun hauetan gogoratzen. Kontra agertu ginela urrezko domina hori ematearen une horretan. Ez ginen bertan izan. Uko egin genion gonbidapenari eta ez genuen parte hartu domina emate saio horretan. Transizio ekologikoa eta digitalaren inguruko proposamen oso zabala ekarri genuen aurrekoan osoko bilkurara, eta horretaz gainera esan genuen kapitulu aparte merezi zuela edo tratamendu oso bestelako bat eta partikularra merezi zuela agentziak. Tematuta gaude gai horrekin, eta konbentzituta horrelako agentzia energetiko bat izateak dituen onurak argi ditugu. Eta uste dugu Nafarroak eduki dezakela horrelako agentzia bat, eta merezi duela horrelako agentzia bat, eta horrelako agentzia batek egin dezakela hemen lagundu aurrera egiten tranzizio energetiko horretan. Publikotik, administraziotik, eta kudeaketa garden, eta publiko batetik. Eta nahi dugu horrela izan dadila. Barkosek berak azaldu zuen ez dagoela adostasunik gobernuko kideen artean. Eta hor da bila alderdi sozialistak ez duela onartu nahi proposatzen ari zaion eredua. Baina harritzekoa da, ze esaterako Errioxan, ez dela Euskal Autonomia Erkidegoan, Errioxan, horrelako agentzia batekin daude, bino jota fuego eta gobernutik bertatik sustatzen, bultzatzen eta defendatzen. Eta sozialistak dira ere bai. Orduan, ez dugu ulertzen. Iruditzen zaigu oso proposamen sozialista dela. Eta aldiz, alderdi sozialistaren jarrera ez dela behar bezain sozialista. Orduan, hori salatu dugu, hori egin diogu, leporatu, nola baita ere, ahalik eta zentzu positiboenean, zen nahi dugu gurera ekarri alderdi sozialista zentzu horretan. Zentzaigu ereduaz ari bagada, egun dagoena aldatu behar bada, eta horretan transitatu behar badugu, eta egin behar badugu transizio ekologiko, energetiko, digital, jasangarri bat, ezinbestekoa dela ekonomia zirkularra hitz egitea. Nik uste dut Nafarroak ere baduela horretan tradizio handia, ez da orain asmatzen ari garen zerbait, badira bereziki gobernutikat, instituzioetatikat eragile ugari horretan lanean dabiltzanak gure lurralde honetan, eta hain zuzen ere, hoiei eskua luzatu egin zaie, eta hoiengandik jaso egin den horrekin, orain bai gobernutik eta politika publikoetatik hartu da konpromiso irmo hori, sustatzearena ekonomia zirkularra iruditzen zaigulako, badela hori bidea eta ez beste bat, ibili ahal izateko tranzizio horretan ibili behar den bidea. Jasangarria, medioambientalki, sozialki, ekonomikoki, horrek jasotzen dituelako eta bere horretan biltzen dituelako ezaugarri horiek guztiak.
Atzetik dator eta izan ditugu, horrelako kapitulo gehiago eta uste dut beste modu batera tratatuak izan direla, diot. Suhiltzaileek badute arrazoi handia eskatzen duten horretan, eta seguru aski eskari hori ongi aztertuta egonen dira gauza batzuk egiten aldirenak berandu baino lehen, beste batzuk egiten aldirenak epe ertainera edo epe luzera begira, eta beste batzuk seguruenera egingo ezin direnak ez behintzat momentuz. Baina horretarako, aztertzeko eta erabakitzeko zeintzuk diren egingarriago eta noiz eta kronograma bat ezartze aldera, egin behar den lehenengo gauza da jarri eta negoziatu. Eta hartu hoiek eta entzun. Eta behin entzun eta gero, ahal bada beraiekin batera, eztabaidatuta, akordio bat lortu. Frogatu egin dugula, azken urteotan bereziki, zeinen importantea den, ahalik eta buru jabetasun handiena edukitzea. Subiranotasuna elikatzeko, energia edukitzeko, sortzeko eta kudeatzeko, eta subiranotasuna ere bai gainontzeko politika guztientzako. Uste dugu gertutik egin behar dugula lan, bertatik bertara, eta hemen lokalatik globalera, eta ez alderantziz. Eta uste dugu, eta hori horrela defendatu izan dugu, sortu ginen momentutik bertatik, eta aurretik ere bai, bertan lanean dihardugunok baditugulako bestelako esperientzia politika batzuk aurretik ere, beti defendatu izan dugu hori. Zeinen importantea den autogobernu sendo bat edukitzea, guk erabaki ahal izateko gure etorkizuna. Hemendik eta gure artean. Eta Madrildik ahalik eta independientenen izateko. Eta estatuko gobernuan gandik ahalik eta independentzia gehien eduki ahal izateko. Askotan, eta hori datu bat da, ez da iritzi bat, frogatu daiteken datua da, Nafarroak erakutsi duelako askoz ere aurrerakoiago eta askoz ere vanguardizago eta askoz ere zintzoago badela bere herritarrekiko eta bere politikekiko. Madril baino, estatua baino. Eta aurretik dijoala. Eta Nafarroak egin dituen hainbat legek hori kontatu digute. Eman ditugula aurrera pauso handiagoak estatuak baino. Eta gero dator estatua gu geldiaraztera zesta polita. Beraiek atzerago gelditzea. Azken batez hori da. Erresiduen legearekin eta beste hainbat legerekin hori gelditu da agerian. Eta beraiek esan arte ezin dugula behar bezain beste aurreratu gure etorkizunera begira, ez? Horrek ez dauka zentzurik. Baldin badaukagu eskumena, egin behar dugu erabili. Ez baldin badaukagu, egin behar dugu aldarrikatu. Eta behin lortu eta gero, egin behar dugu erabili. Eta bietan ere bai egin behar da erabili, Nafar jendartearen onura bilatze aldera. Eta oroar Nafarroa, bere onera ekartze aldera, hainbat kasutan, eta kasu guztietan, etorkizunera begira, aurrera egin ahal izateko norabide horretan. Norabide aurrerakoi, eskertiar, sozialki, ekilibratua eta justuagoa den horretan. Eta jakina, etorkizun abertzaleago eta euskaltzaleago baten gana eramango gaituen eskumena behar dugu ere bai, ez? Eta autogobernua horretarako baliatu behar dugu ere bai, zalantzi gabe. Are gehiago orain, eskuak kontatu digunean, nondik gatozen baten batek zalantza bazuen orain ja gutxiago eduke dezake. Horrek erakutsiko digu bidea.